hori eman behar badiok ire bihotzeko gitza kontu zibila di motel hortxe baitze bile gaitza eta nor pentsatzen zian ez esanen zuela kartak maiaren gainean jarrita jaso zikala izaten diagu lagun fidelen babesa psikoterapia saioa egoera aldre besa eta induk inoiz pentsa kontu hauetan naizela pertsona jaski traketxa bailarari bolondresa eskizofrenikoa edo zertan pentsatzeko arazoak